Marina Bermenteria Olaizola, torri zaigu gaur, Donostiarra, euskaltzalea eta bertsotzalea. Pasatxo, abogatu gisa, eta, bueno, esango nuke, ez dakit, egungo justizian eta euskeraz defendatzeko eskubideen aldeko balabide borrokatua izan dela partera. Beti iritu izan zaigu oso mundu iluna eta zurruna dela epaitegietakoa, notario eta bulegoetakoa, eta Luisia ikustu hoxe eskatu genion, pixka mundu hori, desatzegin hori edo ez, pixkat guri mundu horren alde praktikoa alde funtzionala eta erakusteko ez. Behintzat ez osorik kala, baina hainbat gairen inguruan ez. Bestea beste izatezko bikoteak, ezkonduak, ezkondugabeen pixkataterkiak, edo dibortzioen eta banaketen egoera mundukoa, testamentuak egiteko ideien nagusiak, eta horako hainbat horreina pixkat eskatutakoa. Hala ere, enuke bukatu nahi, Joseba Zarrenaitia Uribe Larreak abogatu ez esandako aipamen lagur. Abogatu ofizioa benetan xelebrea da. Abogatuek beste zer orduko eta diruaren truke arrazoiak nori eman aukeratzen dute. Bai? Bueno, beste egin gabe. Praktikoagoa edo urbilagoa edo topatzen laguntzia, eta orduan gero kartetxoa eta izango dugu. Eta Hori dion, lehenengo gauza teknikoa entzuten da. Bueno, ez dago ohitua holako klase itxurako hau ematea, egia esan da, nahiz eta bukako kasko hitz egiten dugun, ongi edo gaizki beste gauza da den. Eta, bueno, Idoiak aipatu dizkizue, pixkat nondik nolakoen, edo aipatuko dituanen, eskatutako da, azken finean, nahi zuten esandakoa. Justizia administrazioa, zuzenbidea, ikusiete kartela begirada juridiko bat, eta zer egin. Begirada juridikoa, pentsatuta mekantoa bat ekarri eta zui begira begitu eta pito. Baina, ikusi nola ere bagatu zen, kasuetan ez da hori izan, baina, mercenariak ere bagaren. Ni hasiko naiz, eta saiatuko naiz, denbora ere bugatua da, akaso emateko denbora baino lehenago amaiteko egin prestatua daukadanaz, ez prestatu itetze. Honetaz, jakin badakigu, baina pentsatzen dezuen materian edo zuen gaietan bezala zemat eta gehiago harakatu, bururatzen zara ze gutxi dakizun, edo ze eguneratze falta daukazun, nahiz eta egunero hortxe gauden, ez? Orduan, kasuetan Idoiarekin izan zen, baina planteatu nizkion olako hiru gai oso konektatua egon daitezkenak momentu jakin batean, kontratuko zatez. Azken finean zuzenbidea, zer hori bada da sekulako amarakuna. Sekulako amarakuna. Eta gai sozial bat, zibila, zigor arlokoa, herentziakoa, momentu batean ez eta izan oso gauza zehatza, batean nahaztuta dago, lan istripo batetik eta edatortzen dira ondo horiak zen ezken minga. Baja egoera izan daitekena langilearena, zinaiz, iotik kanpo, baja egoera izan daitekena, baina eraberean hil baldin bada lan istripoaren ondorioz, ja alarguntasun pentsioak egon daiteke, ala ez. Zuhurtztasun eskubide bat semea datentzat, ala ez. Eta tira, testamentuaren ondoreak ere hortik has daitezke. Orduan, nik Idoiari eta parteatu nahi mira. Piskatzen goen, jende asko galdetzen duzu. Komunika ezkontzea, ez ezkontzea, ezkon gabe, ezko bikotea, horretan niko egin zalantasuna dut, eta guk
sinismikerietatik eta asmoetatik haratago pixkat zer dagoen botako dizu eta gero norberekiko aukera. Niko dago lagun batek esaten diena, ezkontza txarra dela leheniko zita bat beragatik hasita. Ez zotza bat dago. Eta baikondu zala esaten dira, baina pertsonalari zitzen gara da, baina hori ere ez duna dut. Hori, izatezko bikotea, ezkontza, ezkon gabea, ezkon gabe zer den, oso duan izan zer den, horretan ez da inolako dokumenturik egin behar, elkar bizitza bada, ez den inolako kontraturik, inolako erregistrorik gabe, hori berez dagoen egoera bat, eta horrein nolabait alboan, ja, bikote bat elkartzen dira, egiteke ezkondu edo izatezko bikotea aplikatu. Izatezko, dakizuen bezala, hemen dazka definizioak, kode zibilak eta loko gozak oso konposo egin dira, baina saiatu ez pixat ekibiten. Baina, importante izaten da askotan lehenak zer esaten duen egin bat gauza ulertzeko. Ezkontza, eta hain ez pixka bat, legedi Espainiako legediari buruz. Bestela ere, asgaitezki hor ere, beste asteguru osoko zera bat ez egiten, ez? Ezkontza kode zibilan dago zehaztua eta esaten du sexu bereko edo desberdineko bi personen batasun egonkor eta iraunkorra. Hori da definizioa. Gauza berbera, esan daiteke adez, izatezko bikote bat entzat, eta hori, dakizuen bezala izatezko bikotea betidanik existitu da, baina lege babes horretara noiz etorri den, duela nolabait gutxi historian duela gutxi etorri da. Eta badago lege oso garrantzitsu bat EAE, Euskal Autonomia Erkidegoan, baita Nafarroan ere, 2000 urtean Nafarroan eta 2003 urtean EAE, maiatzan 7koa, izatezko bikoteak arautzeko aditzen dena. Lege honek, pixka bat jartzen du, edo arautu egiten du, azken finean izatezko bikotearen egoera bat. Eta ematen bizkien horabait, eskubide, bete behar eta eskubide asko lehen emanak ez zeudena. Ez dakite ondo betuten. Orduan, leheneko goza da, izatezko bikoteak eragin juridiko izateko erregistratua behar dugu. Izatezko bikotea da ere, izatez badena, baina erregistratua ez dagoena. Orduan, lege horren arabera, ondorio juridikoak eukitzeko erregistratua behar du izan. Hori, beste bat, gaur esango dituan gehienak ziurrenik badakizkizue. Baina pixkat izango da, pixkat alako analisi edo zerrendatze bat egitea. Izan daiteke udabe registrotan, azken finean udabe registroiek udaletxetan egiten den izen emate horrek, gero egiten dena da EAE mailako erregistro orokorrera pasa eta han dago. Han inskribatuta dagoenetik ja dauzka bere eragitu. Izatezko erregistro, izatezko bikotea egiteko importantea da kontutan hartzea ezkontza ematen denean bezala eta jakitea edo ezagutzea zer diren ondasun pribatikoak, zer diren ondasun ganantzialak. Pentsatzen dut, hau pixka bat, botako ditut ireien eta gero ezakin noiz nahastu edo elkartuko dut. Ondasun pribatikoak dira, azken finean, norberak erentziaz edo eta ezkondu gabeko egoera batean jaso erosi dituena. Lagun esan da. Eta ganantzialak birateke, printzipioz behin ezkonduta ondoren soziale horrek, azken finean ezkontza soziale bada, ezkontza horrek edo soziale horrek erosi, lortu, jasotzen dituena. Hau importantea da, ondoreko ondorioak ere ondo ulertu izateko. Izatezko bikotea eta ezkontza, eskubide berbera dauzkagu izatezko bikoteen bezala erregistratzen baldin bagara, ala ez. Gaur egun esan daiteke EAE behintzat, ia baietz. Eta ia hori gero, pixkat, nabarber hori azalduko. Akaso nik ez dakidan parte ere egon behar, baina orokorrean bai ezkonduek eta bai izatezko bikote erregistratu baten bizi direnek egin ahal izango dituzte adibidez. Adingabekoak familian hartu, adopzioan hartu, zergen tratamikoa ere ia identikoa da, eta ia esaten dut zerga mundua beste mundua da. Beste txarra interesgarri baterako ere, borro bat ez gaia eta hortaz askoziak batekin izan beharko luke. Euskal Funtzio Publikoaren, agian zuren intereserako, eta zuen praktikan ikusiko duzue, Euskadiko Funtzioaren estaturen arabera, lizentziak, baimenak, administrazio egoerak, lanpostuak betetzeari dagozkion horiek guztiak berdinak dira. Ezkonduta egon da, edo izatezko bikotea izan da.
Osakidetzaren aurrean txartelak, zaharren egoitzarako, adinen aurrera algaz eta hori ere badator, azken finean, egoera berdina izango da, izatezko bikote erregistratu batek daukana, edo eta ezkontuek daukatena. Noski, hau esaten nahi izena, ezkongabekoek ez dituzte alakoak. Hori ere oso garrantzitsua da. Bai? Ze, saiatu izan gara, eta inoizan behin ezakit inozo edo jendeak esaten dulako, ezkongabekoen aldeko hainbat demanda eskarita egiten. Baina, salbuespenak han eta hemen, Bartzelonako sententziatxo bat, Donostiako zaitzen, gero gora doazenean, izatezko bikotea gutxien ez bat bada erregistratua, ito. Ia beti, edo esan gutien beti. Gero ere, posmorten personatiltzetenean, egin tramitazio guztiek, izatezko bikote izateak ere eskubideak ematen dizu. Espetxetanako bisita, hori beste problematika bat da, baina berez, onartua behar duke, arazorik ez edukitzea, eta badira, hainbat eskubidez, baletalidatia, lege berri, kontrolaketa dagoena, hortan, barekatzen dira, esan gurke eguneko duenean. Eta badago ere, parekotasun oso importante bat, eta pixatemen, olako parentzin txiki bat egikoet, eta da, gizarte segurantzarikiko, estatu mailako gizarte segurantzarikiko, alarguntasun eta zurtztasun pentsioi dagokienean. Badakizu hori zer den, ez dut esplikatuko zer den, eta hola, bilitzetan esan da, alarguntasun pentsioak kobratzeko, noski beheneko alarguntik, ez da txiste bat, gertatu behar da, eta formatu behar da. Eta orduan, berez, hildakoak, noski bete berritu, kotizazioko hainbat baldintza baino urtatu nahi zena sartuko, baina hori guztiak gizarte segurantzan alta eman da eta hainbat urte lan egindako eta bali badauzka, bere kalkulo bat eta bere oinarri arautzaile base reguladora bat ateratzen da, 1.000 euro, 2.000, bosteun, ekiz, horren eguneko 50 kobratuko luke alarguna, printzipioz, eguneko 50. Badira, nola baiteko besterako kopuru batzuk, ematen badira burukan behar edo exigentzi batzuk. 75 urte edo gehiago, Espainiako atzerriko besterako pentsio eskubiderik ez edukitzea, lanagatik beste dirusarerik ez edukitzea, eta bestelako errentengatik, izan alokairuak, izan negoziotxo bat, 7.579 hori aurten, diru hori baino gehiago ez kobratzea urteko. Bai, hori gola balitz eta alartu berrituko bazina eta balitza guztiekin eguneko 60 kobratzeko ere eskubidea aurkitu zinuke. Eta beste ukamea batzuk gehituta, zure kargura 26 urte arteko eta ezgai bat adibidez, horren zure menpeko balitz, eguneko 70 kobratzeko eskubidea ere aurkituko zenuke. Gauza bera, amatasun kontuan, bi izene alaba edo gehiago dituen ama bat alartu gelditzen bali bada bestelako kotizazio guztiekin eta beste gehikuntza batzuk izan ditzake, eguneko kostat izenerekin, eguneko 10 irusemeekin, eguneko 15 lau semeetik horra. Hau, beste gizarte segurantzari buruzko xafra bat izateke. Baina, importantea da ze, tamalez, askotan gertatzen den gauza da, ez? Orduan, 2007 urtera arte izatezko bikotea izan da ere, erregistratua ere, etzan eskubidea onartzen, alargutasun pentsioarena. Eta 2007ko estatu mailako zituz legea onartu egin zuen. Izatezko, lehen esan duan bezala, horretarako izatezko bikotea zarela frogatu egin behar zuen. Eta hau esaten den, eta lehen esan duan bezala, ezkonduta edo eta izatezko bikotearen arteko diferentzietako bat hauxe da. Naiz eta bi kasuetan hau kobratzeko eskubidea egon, izatezko bikotei nolabaiteko exigentzi plus bat ezartzen dio gizarte segurantzako lege orokorrak. 128. artikulan. Eta esaten du nolabait, izatezko bikotea bezala erregistratu egoteaz gain, frogatu beharra dago, gutxienez, hil aurretik 5 urteko elkarbizitza bat egon dela, ez ezin bestean erregistratua, erroldarekin adibidez, hori frogatzeko moduak asko betezke, lekukoak erroldak, postari batzuk eraman ditu juizioetan esatea, kartara ematen ziola, batzutan balio dute, beste hartuan ez. Eta gero, hau ere bai, aurretik gutxienez, 2 urtez, izatezko bikotek isa, era publikoan egotea.
normalena erregistratua, baina zuk notaritzan adibidez, egina balin badezu dokumentu bat, ezakitu etxezen, zer erostera zoaztela, eta horra gertzen da, izatezko bikote bezala zaudela honekin, nahiz eta ez izan, izatezko bikotea eratzeko akta bat, horrek balio eduki dezake. Baina nolabeteko plus hori eskatzen du legeak, alarguntasun pentsioak kobratu ahal izateko. Bai? Egia esango dizuet, adibide bada, baina duela 2 urte oso kasu gordina ezagutu nuen, eta hori dagokien, eta izan zen, duela 2 urte baina horrentxe, bi euskal mentzalegitzia batera eskiatzen, eta ez ditzen esako noski, hori argi dago, baina, precisamente, etzen ez duguta inorrez, dietako inorrez, biek zituzten bizene alaba bakitzak. Eta batek izatezko bikotea eskusatu zuen 2008 osotu ezakit, eta ez du arazorik izan ezertako. Bestearen kasuan ordea dena arazo izan da. Alde batetik, alarguntasun pentsiorik azkenean epaitegira junta ere etzun kobratu, eta gero badago beste puntu bat, eta da, zuhurtztasun eskubidea hori badakizu zer den seme-alabek adingabeak direnean, hori adinik kontuan ere gero ezgaitasunak erasatu daitezkeen, adinik inaluzatu daiteke, baina, prinsipioz, seme-alabak, izortzuntzkartekoak, izangulartik adingabeak, prinsipioz, gurasoetako bat hilko balitz, dena kotizatua eta abar betetzen baldin badu hori guztiak kobratzeko duen eskubide hori, da, 100%. Oinarri arautzaileak izateke, lehen esan duana, 1.000 euro erako bazaio hildako horren zerari, horren 120 izateke seme bakoitzeko printzipio. Gerta daiteke, eta gertatzen da batzutan, aita adibidez lehenengo hil, eta gero ama, bi amalan madera hori aita, bakatzu dira zuen, oiko adibidea gozkan. Edo nola ere, 120 hori onartua izan, eta gero gelditzen dena bizirik hori ere hil. Orduan, zuhurtztasun pentsio osoa edo erabatekoa emango liokete, eta horrela nolabait 152 arte, oinarri arautzeko 152 arte, onartuko liokete adingabeko horri. Printzipioz, 18 urte egin arte, segun zete baldintzetan, luzagarria izan daiteke 25 arte, hori askatuko jateke kasustika oso zeratzen. Lehen aipatu izudan kasu horretan batean, alarguntasun pentsiorik gabe gelditu zen horren kasuan eskatu egin erbaitik jadi, eta demanda jarrita, nahiz eta zenek onartu izan zitzaien 120 hori banak, 120koa, izan zekiela onartua, bazegolako jurisprudentzia bat, aita eta biak hilda ez, baina dietako bat hilda, baina alarguntasun pentsiorik gabe, egoera zail horretan nolait aurre egiteko, baina azken finean jurisprudentzia aldatu da, eta egia esan nik hori egiten abokatua nahiz, baina nahi horretu bertsolari. Zer batzutan, sententziak eman dituzte, dagokien airean arabera, ez? Eta jurisprudentzia hori lehen onartzen zuen egoerari, gaur egun, duela ja 3-4 urte, ez du onartzen. Hori adibide normal. Hau izango litzateke pixka bat, eta flash bat, lehen esan duena da, izatezko bikoteak, ezkonduen arteko berdintasunak eta parekidetasunak. Oain txartuko nintzateke hitz egitea askotan lotuko dira gaiak, baina nola behinik ere kajoitan sartitzadan, diborzio banantzea edo eta ezkondu da egon gabe seme-alabak dituztenen hausturek ze egoerak edo ze ondorioak edo ze arazoak eta hori maremagun handik bat dela ez. Dibortzio eta banantzea, dibortzio separazion, hori azkenean uriko kine ez da berdina, dibortzioak dakar nolaiteko ezkonduta daudenen haustura erabatekoa, lotura erabatekoa binkuloa erabat hausten da, eta jurikoki horrek ondorio horiago dauzka, eta bananduta egoteak soilik, separazioa egoteak soilik, noski, hiek ekartzen dute, konbibentzia eza, printzipioz, seme-alabekiko bete beharren obligazio berberak noski,
baina oraindik ere binkuloa ez dagoela bat lotuta, ezingo litzateke berriro ezkondu, adibidez, jende askorentzat garrantzitsua dena, ez? Hortarako dibortzioa egon behar zu ezinbestean. Gaur egun eta praktiko batekin 25 urte badaramatzat eta egia esan lehenengo banandu badaz pare eta gero ea ez ziren dibortziora iristen asko egiten zu, baina gaur egun egitekotan jendea edo dibortzioa egiten da, edo ez da ez zentzen, ja banantze horrek ikusten praktikan gutxi hauek ikusten ditugu, nahiz eta publikoki hor daude. Bueno, dibortzio baten aurrean edo bikote haustura baten aurrean dibortzatuta egon, izatezko bikotea izan, edo ezkonduta ez egon, seme-alabak batik daudeakin, seme-alaba adingabekoak noski, esan dezakegu, bete beharren eta ondorioak ia identikoak dira. Bai, egia da, epaileetan prozedurak desberdinak izan daitezkela. Badaude prozedura batzuk dibortzatuta baldin bazaude, edo eta ez baldin bazaude, baina azken finean hor lortu egindako litzatekena, eta ja batzuk ezagutuko ez dut baiak, entutik edo urteagotik, baina azken finean olako egora baten aurrean ikusten jendeaketik pentsatu behar du noski kautan trauma personala edo ez, edo igual zorion personalen aurrean noski bi modu dauzkala aurrera egiteko. Edo elkarren arteko goztasunez, edo nolabait liskar baten, edo gatazka baten sartzen gara. Epaitik da ere izena hori da, elkarren arteko goztasunez, mutu acuerdo, edo kontentzioa edo gatazkatsua izango izateke prozedura. Edo nola ere, bietan leheak beti bilatuko du berdina. Nahi ez pentsatzen, edo hainez planteatzen, seme-alaba adintxikikoak bereziki daudetan. Noski gotik sobre dezkarazuak seme-alaba gabe, seme-alaba adin nagusiekin, eta baina gehien edo trauma gehien sortzen nahi zuten hori da, orduan. Edo nola ere izan modu batean edo bestean, kode zibilak, Espainiako kode zibilak ezartzen ditu ze gutxienkoak erabaki edo adostu egin behar dira. Eta zerrenatu dauzkat eta badakizkidan horren uste, badazpari irakurrik ditut, gain. Hor, pentsatzen den deno jakiko bezala, bestela hitzetan banatuko gonuke kontzeptu bat. Eta da, guraso boterea, euskera zola ditzuki dute, egokiagoa da patria potestat baino, matria potestat izan daiteke, guraso boterea dana, eta beste bat da, zaintza eta jagoletza, Nikola dituzet, guarda historia. Zaintza eta jagoletza. Oberik galiparago, botaz, nari jeten gabe ikasten. Guraso botere horrek ekarriko luke, edo ulertzen duena da, seme-alabekiko bi gurasoek, hor ere esatuko daitezke, ez era oso bi guraso esatzen biologikoek, nola bai, ditzaketen obligazio eta bete behar nagusi. Hezkuntzarekiko, osasunarekiko, ongizatearekiko, hor badaude betirako egongo diren bete behar batzuk. Egon banatuta izan aurraren zaintza edo ez, hori jasotzen dut patria potestate horrek, edo guraso botere horrek. Eta beste gauza da, bizitza guztirako nolaitxetatik obligazioa. Zentzuak, aipatzen dizkigun hori. Eta gero da zaintza eta jagoletza edo zaintza hartan sartu horretek egunerokotasunean, gure urteko agenda ikategun hortan, igandea, larumata, zinera, judo, hori guztiaz arduratzen da. Hori da zaintza eta jagoletza. Orduan, zerrendarekin jarraituko eta izango litzateke printzipioz, konbenio batean edo era gatazkatsu batean guraso boterea adierazten da. Normalean gehienetan bientzat izaten da. Naiz eta erabaki aurrak betuko dira amarekin, edo aitarekin, edo ezakin horrekin. Bai, horretarako guraso boterea kentzera iristeko egoerak behar du larria izan. Bai, eta badaude, baina egoerak behar du larria izan, edo hasieratik edo gerora. Eta normalean izan daiteke aurrekiko inolako zaintza eza larri bat eta iraunkorra errepikatua. Jasatzeka termino oso abstraktioetan, eta gutxi gara da horrek ekar dezake norbait guraso botere gabe ustea. Ez da oso ohitua, baina izan daiteke. Badago beste puntu bat, banatzetan niretzat oso garrantzitsua da, eta ez da izan ikaituna mona, baina bueno,
aitona honekin bisitak ditzetea edo komunikazio erregimena ere hor ezarri daiteke. Hau guzti potere ez da ezinbestekoa. Eta askotan konbeniotan ez ditugu aintzatatzen aitona amonak gaur egonain garrantzitsuak direnak gure arkitektura horretan. Eta are gehiago esan nuke aitona, amon, amatxi, aitatxi, amanderia edo dena delako batek eskubidea lukela bera epaitegira jun eta adibidez eskatzeko nik nire hiloba edo nire hilobak ikusi nahi ditut. Beti ere, hau ez dut esan, hasieratik esan beharko litzateke, eta hori jakingo duzu, baina halako gaietan epaitegiaren ikustuta, epaitegia jurisprudentzia doktrina eta tratatu guztietan adin txikikoen interes nagusia da gailen, goren, gailurrean dagoena. Hori interpretatu behar da, baina esan nahi zu, aitona batek eskatu dezake, baina noski ez badu frogatzen, maite izan ditula, zaitu izan ditula, zer izan ditula, baina esan dizu, animo. Bai? Zalera aita bati edo bati, baina esan dizu, aitona batek kontuan ere, ez da askotan esaten, baina gure bulegotara eta konsultak izan dizkigute, eta egoera, esan ezagun, ohiko normal batean, kendu egiten zaile eskubidurik. Praktikan, edo ezak eta aldarrikatu lezakete, askotan ez dira sartzen, eskarretan ez sartzaren, baina eskubidea badute. Beste puntu bat ditzen gara esan ezagun, hitzarmen, ez da hitza esan da, baina, banaketa baten aurrean gaude, eta ezaketak era adostuan edo era diskartzuan. Era adostuan, hitzarmen arautzaile bat izango izateke sinatuko luketena bikotekideek. Eta hitzarmen horretan, tratatu beharrekoak bidateko baina ipatzen ari nintzen hauek. Ez balitza adostasunez, epaiketa batean, zut A, nik B, epaile batek hauen inguruan erabaki beharko du. Esaten ari nintzen hauen inguruan, ulertzen da hori ez? Noski, etxe bizitzaren, ohiko etxe bizitzaren, eta familia juarraren esleipena edo atribuzioa ere egin beharra dago. Eta honek ere dauka, nahi zuen mami eta zuku guztia. Eta baina lege, gero aipatuko dugu pixatu bat zehatzago, baina hortaz ere basko hitzekin. Beste gauza funtsezkoa eta borroka gehietakarrena da, ezkont, zamei eta elikagaiei aurre egiteko ekarpenak. Pentsio, elikagaien pentsio, elikagaia ez da bakarrik izango dut fruta txokolatean. Hor sartuko litzateke aurre ohiko gastuei aurre egiteko horiek. Eskola bada, ohikoak, ez ohikoak. Jatekoak, jantztekoak, eta inkluso igual 12 urtekin, ekonomusa kargatzeko kopururi. Horiek nola ordaindu eta zenbat ordaindu. Eta gero horiek urtez urte nola egoneratu eta barra. Egoki denean ere, egin daiteke, dauden ondasunak likidatu. Hori, borondatezkoa da. Adostasunezko prozeduretan oso adostasun ondez baldin badaude, egin dezakigu ez bakarrik senararekiko kontua garbitu edo arautu, baizik eta ez du, dauzkagun etxe bizitza bat, edo borda bat, edo bikotxe, edo gure kontu txiki hauek, banatu edo likidatzen. Hori egin daiteke, ala ez. Eta gero badago beste puntu bat, lotuta dagoena lehen aipatu duenarekin horregatik apatzen, eta da, ez da ere oso ohikoa, baina legezkoa da, eta legezakoa dago, eta da, ezkontideetako, haustura batean, ezkontideetako batek, ezkontzan zehar eduki duen egoera ekonomikoan kalte nabarmen bat jasoko balu, hausturak badekarkio, eta normalen deni, dibortzatzea oso banestea, ez agokarren horretzen dugunagatik, normalean. Kasu horietan, eta zertu bera kasu, gertaiteke kompensazio edo pentsioak ezartzea. Hori legean ezartzea dago. Eta hau oso lotuta dago eta oso garrantzitsua da, nire nahiz oso gogoratzen, baina justu nire inguruko kasu batzuei gertatu zitzaien. Aite gintzak dabi, baina Zapatero gara jantzak nire hau esartuzteneko abinia eta zazpia jantzak. Memoria gertatu deuna, baina zaukan. Edo nola ere, alargitasun pentsioa zeren pixaritzein deguna, horregatik esaten gaiak askotate hor nastu dira, ez? Dibortzio haustura bat egon denean,
ez baldin badago ezarria adostasunez edo epaitegaren bitartez pentsio konpentsatorio hau, alargutasun pentsio eskubiderik ez dago. Bai? Hori da printzipio orokorra. Ez da horretu. A ber, lehen aipatu dut pixkan, alargutasun pentsioa azertu daitekeela bai gizarte segurantzaren legea aldetik, alegia zer kotizazio pribatezu kalkulatzeko zein dan zure alargutasun pentsioa. Horreko 50.000, bai. Hori, esatu dena da, lehen izatezko bikote zirenek entzutela, eskubide hori nahi zetazu izatezko bikote bezala bizi, 2007ko lege arte, hori da. Arrezkeroztik, izatezko bikotek ere, agarrun geretzen bali mazara, eta beste sakramentu guztia geretzen baituzu, eskubidea duzu. Hala ere, hori guztia esan da ere, beste behar bat badago alargutasun pentsioa kobratu izateko, eta da, lehen esatu dena, haustura egon baldin bada. Ez, kasua egiten zuen pixkat autentriskitioa da. Zu izatezko bikotea zara, eta alarguntzen zara, zuzenean, kotizazio aldetik eta aldeta dago, jasoko duzu pentsio hori. Izatezko bikotea izan bazara, edo ezkonduta egon baldin bazaude, eta zure bikotea zana, banatuta zaude, batetik esetik banatuta zaude. Hiltzen baldin bada, bikote izandakoa, zu bakarrik kobratuko dezu. Alargutasun pentsio dena delakoa, konpensazio pentsio hau ezagita baldin badago zure haustura horretatik. Bai. 2007 Zapatero lege hori egin arte, bertaliteke, eta eskola gertatzen da. Bikoteak hausten dira, eta beste batekin hasten dira. Bai? Eta egon zera, 15 urte ez duguta, edatea batekin, banandu dugutetu zera, eta eskera beste batekin. Eta egon ditzu, beste agarrite, adibidez. Eta orduan, hile egiten zera. Ordu, noski, hiltzen zarenean, zure bikote, noski, beti ofizialki registratua bla balena dago, horrek edukiko du alargutasun pentsioa dagokion hori kobratzeko. Baina, zuk zure hildako honekin zenun hitzarmen arautzailean edo sententzian agertzen baldin bazangoinik konpensatorioa den pentsioak pasatzen baldin bazizur eskubidea edukiko zenuke handik ere portzentaje batean alargutasun pentsioa kobratzeko. Baina ez badago konpensatorio izeneko ura ez daukazu ezer eskatzenik. Enpresatu da dirudik, baina gero praktikan sarri ematen da. Igual da oso ondo bazaldu ez da izan. Baina, hori beste legeak ematen digun beste noraiteko zure natal karpado dira. Oso garrantzitsua izaten da banantzetan eta hausturetan edo separazio edo dena delakotan kontutan izatea zegetea galdetzen dugu, guk hitzarmena sinatu dugu, elkarrarteko adostasunez, eta horre sartzen dugu. Bizimana dut dugu, bakitzentzat, 250 euro, hortaz ere, egun gitezken asteburu oso bat. Izketan, zenbat, zerren baita. Hola, labur girtuz esan da, hori ez dago inen, hola, arautua zehatz, ze behar zehatz dauzkaten señalale hilero, oiko, gero ezoikoak ezartzen dira eguneko 50-an, ze behar dauzkat señalale horiek, denok galizkizutenak, ikastola, oikoak, eta kalkulatu barko izateke gero ze gaitasun ekonomika dute gurasoek. Horregatik da oso erresa teorian, eta gero beti da zaila praktika. Beti edo gehiago zaila praktika. Horrek baitan ezagiko litzateke, eta taula batzuk eta atera zituzten, baina nik ikusten dut epaik egitan, gero epaik batzuk erabiltzen dituztela. Oso kasuistikoa da. Justizia administrazioan dena da kasuistikoa, eta hori dira are gehiago kasuistikoa. Bai, zen naiz eta batek 2005 euroko soldata 14 bat izan, gero dauka, sekulako mailegoa ezakinun, eta pentsioa dauka, beste zinela zekalako dut, 2005-etik lareorekin berritzen da.
Horregatik zaizuen egoerak dirala oso aztertzekoak, ez? Baina, lehen esaten egitzen da, sinatu badugu kopuru bat, edo eta bizitzeko modu bat, bai? Hori detiako da? Erantzuna, hau ez da Espainian konstituzioa, hau aldatu daiteke, bestea iaia ez. Hau bai, baina horretarako da berdia baldintza batzuk. Eta baldintza horiek noski, baldintza horiek zorrogatu behar dira, eta aldaketa garrantzitsuak behar dute izan, edo soldata egoera nabarmean, edo jetxera, langabezia pasatzea, beste seinala bat edukitzea, loteria jasotzea, egoera horiek gertatzen dira. Horren arabera, zuk esan dezu, joño, berrota horretan Europa bizantzako pasatzen dizkite ez dakit nor, eta loteria gertatu zaio. Hori gertatu zen da, eskubidea ez duzen gaitu. Hilabetean, 2000. Orduan, egoera horiek eta baita epaitegi bitartez, hau esaten dira, elkarren arteko ez baina epaitegi bitartez, juizio gogor baten ostean, epaia ematen duenean, epaileak esaten du, zaitza partekatua, edo amarekin nengo dira seinala bat, eta aitarekin olako bisitetan, bla. Hori guztia ere, ez da sekretzaten egon, egoerak aldatzen badira modu garrantzitsu batean, neurtu ematen modu horiek, aldagarria da, eskagarria da epaitegian, edo elkarren arteko goztasunez, horren aldaketa. Bai? Hemen, Bariuzaren aipatuta kompensatorioaren pentsiori kobratzeko printzipioz adostasunik ez baldin badago epaileek ze irizpide hartu behar dituzten aintzat. Adina eta osasuna, ez baldin badia akordiorik egon, adina eta osasuna, ikote kideen adina eta osasuna, lanbide profesio maila, kualifikazioa, lana lortzeko aukerak, familiari emandakoa arreta, dedikazio bai iragarriko eta bai aurrera begiraztea aurre ikusten den, hori ere imagia energetika. Beste ezkontiaren jarduera batean, enpresa edonako batean, besteak egin duen emandion kolaborazioa, horren dugabean, zutatelako, horrek ere bere garrantzia izake, ezkontzak iraun duena, edo lehen artiko bibentzia gehiago duen edo ez, esterako pentsio eskubidatzuk baute dauzkan batak edo besteak aldetik nola begitzen den ikusteko, eta rekin lotuta noski bat eta bestaren gaudimena eta baliobide ekonomikoak eta beharrak, eta gero nabarmentzeko bestelako edozein ingurua da importanteak, ez? Orduan, hau izan izateke pixka bat, orokorrean esan duen honen inguruan. Badago gero interesgarria data, eta oso bereziki teorikoki, teorikoki, mantra batez, azken egunetan zaintza partekatuaren mantra. Nola baita duke, eta zaintza partekatua ez da berria, zaintza partekatua kode zibilan arautuko dago aspaldi, aukera. Egia da, salbuespena zela, garai bat arte, salbuespenagoa zen, oain bateko. Eta Eusko Legebiltzarrak 2005ko ekainaren 30an legea egin zuen, gurasoen banaketa eta apurtze kasuetan familien harremanak arautzeko. Bai, izena hori dauka. Orduan, nik hemen daukat apuntatu bat, nire pentsamendutan hori. Teorikoki, erakargarria, justuagoa, irudiena, eta bada, teorikoki. Baina gero praktikan arazo asko dakartzena. Batzutan ez. Beste askotan, bai. Egia da, nik beti esaten elkarbizitzan ere ondoera bat da sekulako nazen horretu. Hori ere jendeak batzutan nazun ditu, nor joan den aurreren bila eta hori eskotak izan osesta da, baina, kasu hauetan ere nabarmentzen dira eta ez da dut, ez? Orduan, 2001 garrantzak Eusko Jaurlaritzak Eusko Legebiltzarra markatu, herri lege iniziatiba bat egon zan, 95.000 eurorekin, eta nik uste zaintza partekatuaren nahi, edo asmo, edo ideia hori pixka bat arautu elaboratu nintzen, lege hori emanan, ez? Lehen esan duen bezala, bai kode zibilak berak, bai jurisprudentziak, bai epaitegitan, baina legeak berak espreski esaten du adingabek interes nagusia dela beste zerek gainetik dagoena.
printzipioa da, eta hori legearen hasierako zeretan dago. Hau, nazio batuen batzarroko baina, 29. urtean, olako konbentzia batean, eta pentsa, ara begiratzen dute, noiz gauden, baina ara begiratzen dute, zeia ordutik, Europak batzutak gauza honak esaten ditu, batzutak bintzat, estatuei nolabait eskatzen ziren, bi gurasoekin hartu eman personalak aurren, adingaben, hartu eman personalak eta harreman zuzenan edukitzeko eskubidea erresperatu ikertzaiola ia beste zerren gainetik aurrari. Noski, kasua zertu da. Hori esatea, eta askotan ezerrez esatea ere, baina bintzat zerbait bada. Beti adingabeik dute nolabaiteko nagusitasuna. Lege hau, zaintza partekatuaren legea, Hortzik kontunatzen nahiz, hasieratik gauza bat azken dudan esatea eta oso kontua da. Ze, bai izatezko bikoteen legea, bai legea, eta bai gero pixkat aipatuko dudan estamentuenik inguruko lako printza batzuk, ezarria izateko Euskal Zuzenbide foral lege bat emantzen duela gutxi eta ezartzeko kontzeptu publiko ez da berri bat ze historia dagoen hori, baina juridikoki berrituten eta da auzotasun zibila. Auzotasun zibila, identidad zibil. Identidad zibil horrek ez du esan nahi ni faltza bizinaiz, edo larotxo bizinaiz, edo errotxatean bizinaiz. Horrek, eta izaera juridiko importante bat ondorioak emango dizkigunak edo ez, auzotasun zibil hori gurean edo ez, horren baita. Hau esaten egin esan dut, egia esan, bereziki azpitu dalako, baina no ipatu nahi du dalako. Eta jake asen izan honekin ipatu zuen. Adibidez, gerora bakatu parentesi hau, ez dakit ondo pixak joia nola jarraitu. Zaintza partekatu horren legean, oso modu importantean aipatzen du bitartekaritza saiakera egin beharko litzatekeela. Bitartekaritza ezakit inoiz ez duzen zerbait, bitartekaritza hitzak euskaraz esan nahi du, bai. Baina familia, arloan, baita lan, baita zigor penaletan, baina familia arloan, gero eta gehiago ikartu nahi den instrumento edo baliabide juridiko bat ere bada, ez bakarrik ideia filosofikoa, baizik eta juridikoa. Orduan, hemen lehen honetan, bitartekaritzaren aukera asko azpimarratzen da, eta askotan lehen honek ere esaten du, incluso, bikote baten artean banaketa egiten egitean, egoera horretan daude. Banatzera goaz, dibortzuta egon da, ezatzko bikotea izan da, eta pakte bat egiten. Hor, ezartzen baldin bada, bitartekaritza baliabidea edo erabiliko dugula norbait behartuta gaude horretana. Baina pixat kontrasan horra da, zazkenean bitartekaritzak daukan oinarrizkoetako bat, funtsezkoetako bat da, bi aldek nahi izatea bitartekaritza. Bitartekaritzaz ere, beste ordu bete oso bat itzien daiteke, oso gauza interesgarria egiten familia erroan, semearekiko, bikotarekiko, baina baita gurasoekiko, enpresan jarraiteketarako, eta bar, eta bar. Nik pixka gutxinez ideia bortatzen. Lege honek, epatu dugun, 2015ko zaintza partekatua, ez du izena zaintza partekatua legea, da, harremanen, familiarteko harremanen legea, baina zaintza partekatua bai lehen esten du. Printzipioz. Lehen etxe egiten du. Horrek ez du esan nahi, ezin bestekoa eta beti hola denik. Bai? Orduan, epaileak, alderritako batek, hala eskatzen bali badu ja, pentsa dezagun, ez gaudela adostasunez. Adostasunez egiten bali badu oso pesa da, zaintza partekatua egiten dugu, hor, idazten dugu, lehen aipatutako puntu horiekiko gure akordioa zein den. Non biziko garen, nola biziko garen, horretaz ere, asko ditzen diteke eta galderak hortaz asko daude. Baina, kontentzioso batean, hauzi, gatazkatzu batean batean daude, epaileak kontutan eduki behar du zaintza partekatua ezartzeko edo ez, hemen dauden hainbat puntu eta irakurriko izkizuet, interesgarriak iruditzen zaizkialako, zuek esango dezuen. Ja, inkurua barrak edo zirkustantzean. Gurasoek, adingabeekin ordu arte, lehen aipatu ditugunen antzeko dira, ordu arte izandako praktika bere gaitasun aptitud gaztelaniaz personalak eta gurasoetako bakoitzarekin adingaben lotura afektiboa. Seme-alaben kopurua, seme-alaben adina, seme-alaben iritzia
nahiko edutasuna dagoenean, batzutan hori dago oso garbi, baina beti ere 12 urtetik gorako adin txikikoen kasuetan. Gurasoen seme-alabekiko betetzea, ea benetan beteten, froga ezazu modu batean edo bestea, eta beraien artean, gurasoen artean ere zeharman personala dauzkate, eta beraien arteko begirunea, eta beraiek bestearen, batek bestearekiko, guraso batek aurrei beste gurasoarekiko enfokatzen duen modua, iritzia eta ala. Txosten psikosozial baten emaitza ere eskatuko da, gatazkatsua denean gutxienez hemen Donostian Gipuzkoan beti, hortaz seguramente dituzuen, psikosoziala edo beste profesional batena, psikosoziala da ohikoena, psikologoa, pedagogoek egindakoa, hortarako bulego bertzigatzu dauzka, epaitiak dira. Seme-alaben giza errotzea, arraigo, eskolako errotzea, eskola arrantzea edo familia arrantzea. Guraso bakoitzak dauzkan lan bizitza eta familia bizitza adosteko aukera, baita norberaren betebeharrak asumitzeko jarrera, borondatea eta implikazioa. Ohiko etxebizitzaren kokapena, bai eta leuzkaketek laguntzak, batak eta besteak. Osabak, izan eta gero, beti zera esaten dena, nabarmenak digateke bestelako ingurua barra. Horien arabera, erabaki beharko ditzateke zaintza partekatua onartu edo ez onartu. Hori berez, epaileari dagokien kontua. Zaintza partekatuaz, egia esan dizuen, esaten duen bezala, teorikoki eta osko dago, baina gero konturatzen gara, gure txikitan, gure konsultak egiten ditugu, eta askotan etorrizatzen betea eskatzea zaintza partekatua, askotan, egizan ikusie, bere badago, eskubidea dago, eta kitu. Idari zaleak etorrizezkit, nazio artean damitzanak elkamiekin, eta kakotxen artean bidali ditut gure gotik, markatu gula esatea, baina jende batek ez du, hau pixka karikatura da, baina egia da ere, olakoak gertatzen dira. Zaintza partekatuak exigitzen du bereziki gauza, hau ere ikuspuntua da, bereziki, benetan implikazioa bien aldetik, hau esatea soberan dago, baina benetako implikazioa da, denbora, arreta, gogoa, dena delakoa, eta egoera ekonomiko, egoera ekonomiko txarratik egin daiteke. Baina ez da bakarrik egoera ekonomikoa esan da, ondare egoera ze, zure soldatan txikitu ez daiteke, baina gurasoek nixutxu bat egin dizu, edo lagun batek utzi dizuna. Praktikan hau hori dela banan aztertuareko kontua. Teoriak asko esaten du, baina gero praktikan konturatzen zea nora den egingarri edo ez egingarri, edo ondo egingarri, edo ez. Nik batzutan komentatu izan dut, eta hori noski, ere, zelan, ze dedikazio, ze aukera, ze naia, komentatu izan dut, egintzazu, zaintza partekatu bat, nolabait, zaintza partekatuaren helburua, nahiz eta ez dut izan helburua da, ahalik eta denboran paretsuen egotea aitarekin eta amarekin. Ez du zer da izan da erotu horretan berrean. Zerteke zaintza partekatua, ingurutan marketan. Hori ere, akizue, nahiz eta saiatzen den, helburua izaten den, eguneko berrogeita marren izatera. Agenda fruta, eta horretan matematikak egiten dutera, nada zerra. Baina, komentatu izan dut, eta batzuk onartu izan dute, komentagarria badala egitzazu hitzarmen konbenio eramangarri bat zuretzako ondo beteko dezuna zure lanagatik, estantziak edo bisita askoki nahi bat ez du, eta ez sartu, azterete, amabostegun, hilabete. Ezin ez bada. Hori, norberak ikusten du, gero bakitzak provokatzen dute gehiago edo. Askotan emankorragoa da eta zentzuzkoagoa da zaintza amari edo baitari edo bietako bati ematea, eta gero ezartzea nolabaiteko egonaldi, malgu, zabal, eta bat zaintza partekatua bera bat. Zaintza partekatua buruz, edo lege honek, 2015ko legeak, egia esan, doktrina asko ekarri du, eta horretik ere, kontrolatuko zaten bezala, inkarrean sartu zenetik,
denbora gutxi pasa da, eta epaitegetan horretik laborategi modukoa da, ez? Badago artikulo bat, ekarri dut osorik, naiz kapaz nik ikasteko, 12. artikulua eta esaten du etxebizitzaren eta ajuar domestikoaren erabileraren banaketa, etxebizitzaren, nola egiten. Hori da oso gauza komplikatu bat. Praktikan. Hemen teoriak irakurri izazuken eta hau esan dugu. Egia dana da, lege honek, lege esan zela, kodezikak bezala, adin txikikoen interes nagusi hori beti azpimarratzen duen bezala, eta ez dut esan, baina igual badakizue, badazter esan dut. Adin txikikoak, edo adingabeak adingabeak dauden ezgaituak bezala, prozedura zibil guztietan, penaletan, zibiletan, prozedura zibila da. Ministeritza fiskalak parte hartzen du, beraien interesak defendatzeko. Bai, hau esaten bezala, askotan, epaileek ministeritza fiskalak zer esaten du, oso ari goten dira epaileak, erabakia eman hori. Baina, hau esaten den pixakotunan izateko, adin txikikoen edo adin gabekoen interes nagusia kontutan hartuta ere, lege honek egin du saiakera bat, hau teoriak esplikatu daiteke, horrekin batera eta beti hori lehen etxiz, kontuan hartzea ere, bikoten artean noraiteko abes-gabezi egoera zail, egoera trakets, ekonomikoa, psikologikoa, desprotekzioa, itzala onkerrezkan nago erabiltzen duena, esateko, horiek ere, kriterios de necesidad, etxe bizitza banatzeko ere, ez da bakarrik adin txikikoen aldeko autua, bezik eta, adin txikikoak beti nagusi, baina begiratu izagun ere, gurasoen egoera. Bai, eta pixkat saiatzen da, konjugatzen, eta batzutan, etxe bizitza nori eman erabakitzeko ere aintzat hartzen da, aita edo eta dena delako gureztuko baten egoera txarra baldin bana. Eta hori ja, txarra esaten modu, oso adjektibo zabala da, ez? Baina hori, desprotektu baldin badago, ez baldin badago aukerari beste etxe bizitza talugatzeko, ez baldin badago beste familiaren etxe bizitzarik, ez baldin badago inolako aukerarik, abes-gabezia baldin bada frogatuak, hori ere aintzat hartuko da, akaso, ez ezin bestean ere, akaso horri etxe bizitza usteko, naiz eta adibidez, erositako etxe bizitza bion artean erosita izan. Edo eta bestearen etxe privatiboa erentzez jasodurako adibidez izan. Bai? Gertadai, egia esan, badago hauzitik lurrenen epai oso berritzaile bat, 2008an hasitan eta 2008an, esaten ari dena, zaintza partekatua dagoenean, esaten du, a uno de los cónyuges por ser interés familiar más necesitado de protección. Por esan dut, hori da, babes-gabezi egoera baldin badauka igual, emango zaio, esleituko zaio etxebizitzaren erabilera, eta printzipioz askotan bintzan, sekula horrez hartzen zan, etxean erabilera, printzipioz, adingabeak adin nagusi izan arte, edo independentzia ekonomikoa lortu arte, eta hori beste manimak bada. Baina, hauzetik horrenak esatuna da, egin behar dana da aliketak ginen, ez baina da egoera oso dramatikoak, baina, erabilera horren eskubidea bukatu denbora. 2 urtez. Hasi 2 urtekin. Egoera jarritzen bali badu, segi ematen. Bai? Baina, helburua da, biona izan den, biona den etxe bizitza. Ez betirako bati emana izatea. Baizik eta, ahalik eta azkarren albat bada, eta nila, zuzero, likiratzea. Bai? Luzatzen egin ez. Bueno, guain, azkeneko 2 minutu, 4 minutu edo amasi. Ez. Bueno, hau testamentu inguruan nola ipatzuet, testamentuak guk nikoetik, nire egin nagoetan. Hau bai esan dut, gomentatzen dizuet, hau gomendioa da, eta nik ezen, ez naiz notarioa, ez dira baziko ezen.
Nik harreman handia dukera zuzen ona etortzeko bidea izan da notaritza baten neska baten bitartez. Konfiantzan behar dugu eta berarekin lan asko egiten dugu. Dokumento juridiko garrantzitsuena eta merkena munduan testamentua da. 70-80 euro. Eta hor erabakitzen diren gauzak oso garrantzitsuak dira. Hori esan da, nahi zuen. Hala ere, testamentua egiterakoan, kontutan hartzeko puntu batzuk, ez da partuketua eta azkartzea dutako ditu, baina bai hemen badagoela lege, iraultzan esan dute batzuk, 2015 urtean, Euskal Zuzenbide zibilarena, lege bat eman zuen, legebiltzarren eman zan, aldaketa benetan garrantzitsuak aipatzen dituenak edo ekartzen dituenak nakartzen. Hori, ikan, zuten esandako honekin, deko batean errepaso batean egin, zintzun iratekin importantenak, eta hori ginen, lakota hauek, tipanko, itzaldi dako ez, ketxak. Esaten zuen, edo esaten dugu. Lehen aipatu duana, lege hau ezareko zaio, Euskal Auzotasun Zibila duen personari. Zer da hori? Lehen esatu duana. Altzan bizina izaneko ja, auzotarra naiz ez. Hori da, auzotasun administratiboa. Horrek ekarriko izkizu, obligazio, ota, udalarekin, edo denalakorekin. Berez, eta hola, bintzen dut esan da, EAN sortutako jaietakoek dute berez, hitze borobiletan, auzotasun zibila. Eta gero aukera dago, auzotasun zibila lortzeko, modu desberdinetara eta luzea da, zerrenda baina adibidez, 2 urtez erroldatuta egon ondoren, eskadezak izuz, ezken binean, auzotasun zibila, ez bazea Euskal Herrian jaio, eskatu egin berezu erregistro zibilan ager dadin zure auzotasun zibil hau. Lege hau ezarria izan dadik eta izatezko bikote lege ere izarria izan dakion norbaiti auzotasun zibila behar du eduki. Bai? Edo adibidez 10 urte betez erroldatua egota eskatzen baldin badezu ere, hor badaude hainbat urteko pasea edo frogatzen baldin badezu, eskatu dezakezu eta imana izango zaizu. Gero registruak arazoak sortzen dira. Zergatik dago garrantzitsua? Bueno, noski, lege honek, nik uste, testamentu egiteko askatasun handia ekarri du. Ez erabatekoa, baina askatasun handia. Nik uste, horrek ez duzana ezin bestean lege honek esateko lehen garezunek. Lehenko kode zibilean agertzen ziren adibidez legitimak eta hori estudiatu betu beste batean. Honek adibidez, eta hori izan horretik, adibide bat jarri barez, nire zaun batik gertatzen nahi zaio, epaiak bizi da. Lehen, testamentua, zer ere ezartzen zen testamentuaren momentua begia, hiltzen zaren momentu hortan zan zure nazionalidade ofizialaren arabera. Gaur egun, esatako auzotasun zibilaren arabera. Epaiak bizi baldin bazela, eta 2015 urtetik aurrea, ez da ez testamentu bat egin, non zure auzotasun zibila eskatzen duzun, adierazia duzun, Frantziako legedia ezarriko zaizu. Adibidez. Orduan, komenigarria da, nahi baldin bada noski lege honetara plegatu, auzotasun zibil hori adierazi testamentuan bertan. Bai? Notarioak noski, grabatuko duean nortzaren jaioa, eta bar hori zerretatik importantea. Bueno, lehen aipatu dugu, testamentu otasun privatiboak, ganantzialak, aipatu dugu bizkaraketik, azkeneko lau bostidei. Lehen ez, baitik ere kode zibil espainolean, persona bat hiltzen denean abaiteko bere erentziak tarta itxuratuko balu erenetan manatuko zuzik, hiru eren. Bai? Batzak legitima estriktoak, zure ondorengoei zuzenean dikoana bai ala bai, prinsipioz. Beste erekat hobetzeko badana, mejora, zut nahi dezuna hobetzen dezu, nire bigarren semea jatorrena da, horri. Eta, de libre disposición, de mejora izan behar da, ondorengoen artean eta de libre disposición zut nahi dezuna. Hori, lau gintzetan gaizki izan da. Gaur egun, lege honek, esan dezatu ia lehen ondorengoek zuten gurasotatik jasotzeko zerbait jasoko zutela bazekiten.
gurasoak zein duela ez. Lege honek nola egiten du estatzailei, kasuetan gurasoak badela gurasoei, bate-bati dana emateko aukera edo bat ezer gabe uzteko aukera. Bai, hola hitz laburretan esan da. Eta hori oso garrantzitsua da eta nahiko iraultzailea dela esan daiteke. Bueno, ez da berria. Arabako zeran testamentu erateko askatasuna dago, zegoen Bizkaiko foruetan ere bai. Daude adibideak, baina egiten da pixka bat, horien ideia honenak edo garrantzitsuenak oso liskartsuak ere bai, notarien artean, baina horiek hartu eta pixka bat isladatu ez. Lehen legez adibidez, zuk ederatzen zenuenean, jasotzen zenuenean, zure gurasotatik printzipioz, eta ez bat imazar interbentzio bat egiten, jasotzen zenuen aktiboa zein pasiboa. Dirua zintzorra, nola beti esatetik. Bazeuden moduan hori ekibiteko. Baina orain, adibidez aldaketa honekin, soilik jasoko duzu pasiboa, eta alegia, aberoko esatituan. Aktiboa baldin bada, pasiboa baldin baino gehiago, soilik jasoko duzu zuloa estantzerainoko hori. Bai, ez duzu zuloa guztiz jasoko. Zeriko ondo esplikatu izan. Ja, oso zer esaten nahi izan. Lege honek ekartzen dena da, ezkotuta edo izatezko bikotea direk kasutatik alargu gelditzen denarentzat, nolabait gela eskubidea bizitza osoan, ziurtatzen dira. Gela, bere gela. Ez du esaten komuniketu behar duen ere, eta gela eskubidea. Badago beste aukera bat, eta lehenagotik zetorrena da, Euskal Herriak, orokorrean eta Gipuzkoan egez ere, oinordetza edo hitzarmen edo oinordetza paktoa. Hila horretik egiten den paktoa adibidez, seinalaga batekin. Hori bere garaian, edo gaur egun, bere garaian egiten asko, baserriek. Maior razikoa ez da zehazki, baina askotan, familiaren sustekoa zintzen, baserria. Baserria zintzeko garen baserriak aurrera ikusura horregatik, Mario Eugeniari baino, Jose Martin nintzeko diogu, eta hila horretik egiten zaun horretiko paktori. Hori horrein legeztatu eta berriz, oso erabilgarria da, hori esaten didate notaritzetan dagoez, familia enpresentzat aita edo ama bat dira nolabete nagusiak, baina jubilatzera doazenean, herentzia eta testamentoa horrekin ja paktu hau sinatzen duzu edo egiten duzu semea alabaetako batekin, esan az, hori kasuak kasute. Horrek eraman dezan, eta ja eman dure eskubidea gaina, paktu hau zinena bien arteko borondatea. Semea alaba horrek baimena eta balekoa beharko luke. Eta horrek daukaitan hautiagoa gerora testamentoa egin da kontrako esako balu ere. Esako luke horrena baino. Ja, anitzen kontua. Bale, fiskalkide bukatuko testamentu motak ohikoenak notaritzan egiten dira bat ere bikoten artean gaur egun bata besteari iaiaren amuzki izaioke. Aldia, gehien egiten dana, horrek ez nahi horrena denik, gehien egiten dana da ezkondu eta izatezko bikoten artean beharko dute. Noski, ezkonduta ez azauden testamentuarik ez zuen duari gabe, baina lege honetaz baliatzeko eta besteari eskubiderik emateko beharko zenuke izan gutxienez izatezko bikotea legislatua eta hori. Badago beste bat, mankomunatua, lehen izan diatetik abertekin, baina praktikan ez dela ia ez erabiltzen hori, arnai arreben artean egindakoa, beti, nolabait, gurasoek emango balu dute enpresa, nik hartuko balu, nahiz esmatzen, ez dakizen departamentoa, utziko duzuko departamentoa, baina zure testamentoa utziko bazenik niri beste departamentoa. Nolaiteko baldintza, ez? Ez da oso praktikoa, irudienez, denboran, bietako batek, atzera egiten bat bere bateak, oso zaila egiten dalako frogatzea, edo berriro biek adosten dute zerbait berria, edo nola frogatzen duzu, besteari jakinera zinean diozula, ez urbilea ez nagoela ados. Irudienez praktikan ez da oso emankorra, hemen. Eta gero azkenengoa, eta hori beste aukera bat, eta oso garrantzitsua lege honek ezartzen duena, eta da, komisario bitartezko agalonera. Komisarioa ez da txisteiko. Komisario bitartez da, nolabait, zu bizirik zaudela, ematen diozu bigarren bati, zure konfiantazko bati, normalen izango da, emaztea senarari edo
beste bat ematik, zu hiltzen zarenean, berak egin dezan zure ordez, zure borondaten ustea. Bai? Ez ez zuzen esaten, honentzat eta honentzat edo horrela. Nik utziko izut zuri, ni hiltzen naiz, zuk erabatu izan. Hau adibidez, nebalgatea zetan, bi kasutak. Adibidez, bigarren ezkontza batean, hasierako hau eskotan izatzen da, eta lehen honen ere itzalatzen du, seinala asko gurasoekiko zaintza ez dutela bat egin. Alegia, gurasoek askotan izan dutela seinala bat zengoa zigortu, eta askotan ezik izan dutela. Hori nire esateko gogua da. Kasu honetan, zu berriro eskontzen animazea, eta bigarren eskontrakan ikusten zuen, lehenko seina da bidera zure kontra ez da izan batik, esatu duzu, ikotela bere dizu, ikusiko dizut aukera, segurin nola portatzen da. Jorge, epa dizu ala ez. Hori, adibide bat. Bueno. Galderak sortu dugu direla milaka. Zortzeko txekien erantzun dugu. Ez baina, nik ere galdera zua duzkat. Amadago bat. Azken kasu hori aipatu duzuna ez da, albazearen antzekoa? Bai, gertatzen dena da, albazea da figura bat dena hortik ere badatorena, baina albazeak ez dauka zure borondatea erabakitzeko. Albazeak egiten duena da, aldez aurretik zuk utzitako borondatea hori geratu. Eta hor boterak ematen dizu, etxabali badode saltzeko, erretan jartzeko, hori albazeak egin duke. Albazea, zatikatzaile, partitzaile, kontador, partidor. Bai, kasu hau ez da hori, nik albazea izendatzen bali badet, hiltzen izenean horrek egin duena da, nik utzitako modu hori lideratu, ejekutatu. Horretarako, askotan ematen zaio bi urteko epeak, edo laukoa, eta askotan erremuneratua izan daiteke, edo ez. Bai? Baina kasu hau da, nik nire bikotea denari, esaten diot, zuk nahi dezu bezala, nerea izango da egintzen izenean, partitu zazu. Bai? Oruperak, edabakiko du, begira, horrez ez da, beran egitzak. Konfiantza da, erroman da, gure borondateak dira. Ni ama bakarra naiz, nik nola babestu dezaket nire semea. Adibidez, nik testamentuak idatzita utzi dezaket nor nahi dudan nire semea zarduratzea, eta baita ere ezarri dezaket beste hirugarren pertsonak non albazea izango dana. Bai, nik gomendatuko dizuke, nik olakoak izan ditugu, eta beti notaritzetara eskatu idatzeko baina olako egoeratan, badaukazu eskubidea esateko nor hartuko den zure seinala bat, esako dut ikuso nor ez ere bai. Beti da oso zeik usatzen nolako gozabal lodiak kolaboratzen, baina testamentoa izan daiteke instrumento egoki bat, zure borondatu horiek pixkat horruzteko zu faltako bazina edo momentu horretik aurrera semea babesteko. Gero, gauza da babes, pixkat zaintzaren babesa, baina gero ekonomikoki ere hor badaude eta komendatzen dizuet, nik asko ikastuko da komentaritzera joaten, badirudi komisio izan nahi zela, ez dola, konsultak egitea. Ze uste dut hor, aterkide bat, Non konsulta bat, bueno, edo abokatu baina hori ez dezako. Normalean, estamentoetaz, notaritzetan, konsultak egiten dituzten gaztenean, han hori gazetzen. Guk ez itxaso hori erantzun. Nik estamentu baina, bikoteak eta bilok estamentu dakau, eta dakau pertsona bat handika, faltako bagineke, zeingo litzateke gure seinalaren ardura.
jarrita dakau testamentuan. Azkenean tutore bat izendatzea da. Tutorea, hori ez zitzaiten... Tutoretza, testamentu izendatu diteke, baina izango zela ezgaite bat diren personek ere nagusiak direlako edo tutoa bat dutelako, ez horraztik gila badago ere tutore bat izendatzeko prozesu da. Tutore izan daiteke familitik kanpo. Oso artik egiten gara